aukera hartu baduzu, lagunak ta familia zaitu, irten bidea, irten bidea. Azetzeko da bide okerra, abestioren mezua jara egitea. Arazo bat aurre egitea, laguntza eskatu eta hore ustea. Eutxior, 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 bidetasuna, bideko harrien aurkako armaria. Dirua ez da garrantzitsuena, Maitasuna zure lagunik onena, lagunak ondoan izatea, hori bainela txorona. Eutxior, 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 bidetasuna, bideko harrien aurkako armaria. bidetasuna harri guztien aurka, lagunak familiak horiek dira zutabeak. Eskuetan dago zure etorkizuna, zaindu beraz zure oinarria. Norberak erabaki, norberak erantzun. Ondokoak aztertu, ondokoak zaindu, zein da zure aukera zure eskuetan dago. Ez zaitez zurra izan, ez zaitez itxututa, inor zurekin Ondoan ez bada